Josu Martinezek 1977tik 1980 Joseba Sarriona Indiak, Zeruko Argia eta Anaitasuna aldizkarietan idatzitako zinema kritika eta komentarioen bilduma aurkeztu du. Lanak Pamela argitaletxearen eskutik ikusi du Argia. Nik duela urte batzuk ari nintzenean ikerketa bat egiten euskal zinemaren historiaz, euskal prentsa historiko guztia goiti bera irakurri nuen, eta hor topatu nituen 1977tik hasita Zeruko Argia eta Anaitasuna aldizkarietan hainbat testo zinema kritikak edo kasu batzuetan komentarioak edo artikuluak Josebak idatzitakoak eta batzuetan pseudonimoarekin edo bere izenarekin zinemaren inguruan, ez? Hori, orduan harritu egin nintzen, lehenengo ordura arte prentsan, euskarazko prentsan ezelako apenas ezer agertzen zinemari buruz. Koldo Mitxelenak egin izan zituen kritike batzuk 50 hamarkadan eganen, baina bestela euskarazko prentsan zinema esan existitzen, beste gauza asko existitzen ez ziren moduan, ez bakarrik zinema, baina modernitatearekin lotura zeukaten gai pilo bat ez ziren ikutzen. Eta orduan, nik horiek danak bildu nituen, horritzi nituen karpeta batean, liburu hura publikatu zen, euskal zinemaren historia hura publikatu zen, eta ez da duela urte bat edo bi, berriro karpeta hura ireki eta ikusi nuen bazutela denek koherentzia bat eta hori aitzindari izateaz gain bazutela mamia eta nire ustez gure kultura sinematografikoarentzako importanteak zirela bere horretan, garai hartan ganera 1977tik aurrera hasi ziren ikusten hemen Euskal Herrian pile bat pelikula ordura arte ikusi ahal ezin zirenak, zensuratuak zeudelako. Eta orduan, testu horietan agertzen ziren zinemaren historiako pelikula klasiko eta kanoniko pilo bat. Eta Josebari esan nion, topatu ditut zure testu hauek eta akordatzen naiz berak esan ziren leheneko gauza izan zela barregarria iruditu zitzaiola. Testu horiek erdi astuta zituela. Eta, holan sortu zen danak bildu eta liburu bihurtzeko ideia hori. Hasi zaitez Pasolinitik eta Fassbinderrera edo Francis Ford Coppolatik eta ez dakit eta Werner Herzogera eta Fellini eta garai hartakoak dira, baina baita ere aurreko hamarkadatako pelikula asko orduan hasi ziren ikusten, ez? Pentsa El Gran Dictador, diktadora handia, Chaplinena 40koa, baina urte guzti horietan zensuratuta zegoen, ez? Eta orduan hasten dira ikusten eta zinemetan, ez, edo Viscontirena, Jainkoen erortzea, edo Buñuel bezalako zinemagile espainol bat, ez? Nik uste dut berak esango du, baina Josebari adibidez impresio handia egiten diona. Viridiana bezalako pelikula bat edo beste batzuk, ez? Orduan ikustea pentsatzen dute gauza nahiko marzianoa izan behar zela, ez? Eta orduan esan bezala, ez? Ez da bakarrik urte haietako pelikula baizik, eta zinemaren historia markatu duten pelikula asko, pelikula rusoak, Eisensteinenak edo Pudovkinenak, eta okasik esan dezagun, ordura arteko zinemaren muestra oso zabal bat. Orduan sasoiari deitu zitzaion apertura. Da apertuan batean ikusi alziren ordura arte debegatutako gauza asko. Pelikulak, liburuak eta holako gauza asko, ezta? Ordura arte, politika kontuak debekatuta zeuden, sexu kontuak debekatuta zeuden, debekatuta zeuen ia dena. Orduan, batean zabaldu zen, eta niri tokatu zitzaidan frankismoan hastea,
Eta 14-15 urtekin justo, nik erabaki nuen euskera rekuperatzea, ze galduta geneukan, baizik eta espainolarekin, euskera rekuperatzea, alfabetatu, eta hasi nintzen idazten, da justo koinziditu zuen, zinearen eta literaturen aperturarekin, da urte interesante batzuk izan ziren guretzat, 76 eta 80 bitartekoak, ezta? Eta, komentario txeki batzuk egin nituen, ikusten nituen pelikulei buruz, eta, beste barik, ez? Justot igandetan nintzela joaten ja ordura arte. Ordura arte lehenago bai, ze guk ikastetxean, eta, normalean igandetan joaten ginen zine astean behin. Baina, sasoi harretan, amairu urte nituela, pelikula bazan ebasioa, beste gertatzen zitzaizkien gauzen ikustea, ez? Ostera, ni zine kritika hauek idazten nuenean, niretzat pelikula bakoitza zan, geuri gertatzen zitzaizio, gure gizarte, gure bizimoduaneko estua zan, baina munduan gertatzen zana, mundu errealitatearen azalpean, lehioa bezala errealitatera, ezta? Eta orduan ezen bestei edo inori gertatzen zitzaion zerbaitekin entretenitzea, baizik eta geuri gertatzen zitzaigunaz pentsatzea, hori izan zinea, ez? Orduan horregatik idazten nituen kritikak, eta, kritikak edo, ez dakit testotxo batzu die, ez dakit ze balio duten. Nire gaurko ikuspegi ez daude ondo idatzita, ez dira bereziki argiak, nik ikusten diet balio testimoniala bai, ze orduko gure gazte belaunaldiari behintzat interesatzen zitzaion zinea ikusten da, ez da, zine horretan, lehio horietan zer ikusten genuen, ez da.